Bigarren kamixibai hau, sukaldariaren kamixibaia dugu. Eta sukaldari hau triste dago. Sukaldari hau mutur beltz dago. Sukaldari hau goibel dago. Ez dago pozik. Sukaldariak bat ditu pivoteak gorutz, baina irribarrerik ez. Sukaldaria ez dago pozik. Baina gu, kamixibai hau magikoa denez, egingo dugu mugimendu berezi bat eta saiatuko gara bera pozik jartzen. Ados? Orduan, mugituko dut, lagundu behar duz egin behar zuen. Bai? Ez dago pozik. Sukaldaria jarraitzen du mutur beltz. Sukaldaria oraindik dago goibel. Sukaldaria oraindik dago triste. Mugitu dudanez horrela luzatu zaio aurpegia. Baina jarraitzen du burumakur. Jarraitzen du goibel. Jarraitzen du kopetillo. Orain mugituko beste modu bat ez? Ea kopetillo izateari utzi eta pozik jartzen den. Habe zer gertatzen den. Bigun. Mugituko du bigun. Pozik dago? Ez, jarraitzen du kopetillo, jarraitzen du goibel, jarraitzen du triste, baina mugitu dudan ezkero, bigun zailo aurpegia. Badakiz ere inguruan gogoratu kamixibaia magikoa dela eta orain mugituko du beste modu batez, ea kopetillo izateari utzi eta pozik jartzen den. Mugituko dut pon, jodu ertzegin eta orain aurpegian atera zaizkio horrelako ertzak. Baina oraindik dago triste, oraindik dago kopetillun, oraindik dago goibel. Benetan, ja ez dakiz zer egin gehiago, zeren benetan, ez dakit zer gehiago, nola ez dagoela. Ara, egia da, ez dago. Nula dago. Desagertu da? Aber, Josu, nire izenkidea, nire zaba deitzen dena. Begiratu hor aurkiaren azpian dagoen sukaldaria. Ez dago? Zuk nola duzu izena? Imanol, begiratu aurkiaren azpian dagoen. Begiratu. Altxatu oiala, begiratu. Ez? Irakasleari galdetuko diogu? Nere, non dago? Horra dago, lore etxean dago. Hemen barruan. Txoko horretan ez dago? Ez, hemen ez dago. Begiratu ongi, favorez. Bai, ongi begiratu dut dena, eta ez dago. Ez da non dagoen? Benetan? Zuek uste duzu bera dela? Baina bakarrik ikuste zaio belarriaren punta? Bera ote da? Egin dugu gauza bat, oiukatu beharrean txilioka, deituko diogu, suabe. Bitairu esango dugu, sukaldari jauna. Ados? Bitairu? Uste dut ez dizura entzun, pixkat ozenkiago. Bitairu? Agian gorra da. Orain, ozenki. Bitairu. Buelta eman da dugu. Egia da, buelta eman da dugu. Agian entzunez dizuela.
delako. Orain bai eskatzen dizuedala mesedez otoi eta arren, ozentio jukatzeko, bita hiru sukaldari jauna. Orain pozik. Kompetitun izateari utzi dio, orain pozik eta bai, honezkero ez dago triste, honezkero ez dago goibel, honezkero ez dago kompetitun. Eta hirugarretsu, pozik eta alai behar den bezala. Profitatuko dugu, aprobetxatuko dugu pozik eta alai dagoela, aprobetxatuko dugu, eta eskatuko diogu egiteko zerbait. Sukaldaria denez, ea prestatzen digut zerbait. Orduan, esan behar dugu, prestatuko diguzu zerbait? Bita hiru. Prestatuko diguzu zerbait? Zer dauzein hori? Hori jandugu, amerikanako. Agian usaina da janduzuelako. Beste usain bada. Usain du. Erabili sudurra. Sudur zoretatik, sudur mintzoetara llega daitezela partikular. Barana ez da? Ez. Ziur naiz? Palomita, krispetak izan daitezke? Saioa. Usain du. Nire izitu ditzen, ez krispetak ez palomita. Banana ez dakit zer den? Ziute da. Ez dakigu zer den, baina badakigu ari dela... Nola zen, lehenbiziko ipuinean esan dut, nola esaten zitzen buelta ematea entzun. Lehenbiziko ipuinean esan dut, nola deitzen zitzaion buelta emateari irabiatu, bai? Itzori ikasi dugu gaurko kamisi barekin. Irabiatu, ari da, irabiatzen, eta... Bai? Eta mazilun du. Bai, piruleta bat. Baina, pentsatzen jarrita, arazo txiki bat dugu, piruleta bat, eta zenbat lagun zarete gelan? Hogeita bat baldin bazarete, eskatu beharko diogu sukaldariari egiteko piruleta bana. Zeren piruleta bakar batekin denon artean banatzeko orduan, esango dugu, mesedez sukaldari jauna, prestatu piruleta bana. Mesedez sukaldari jauna, prestatu piruleta bana. Batez, bana. Ados? Orduan. Nola? Mesedez sukaldari jauna, prestatu piruleta bana. Berriz, mesedez sukaldari jauna, prestatu piruleta bana. Eta hirugarrenez, mesedez sukaldari jauna, prestatu piruleta bana. Eta hemen daude, sukaldari jaunaren piruletak. Baditugu marrubizkoak. Zenbat dugu? Zenbatu nirekin? Baditugu limoizkoak eta baditugu mentazkoak. Bai? Nor nahi du uste dut mentazkoak pixkat pikatzen dutela. Orduan, etorrena. Hartu mentazko. Kendu papera eta bazkatu. Pikatzen du? Pikatzen du. Mentazkoa pikatzen du. Kendu duzu papera. Paperarekin zer egin behar da? Zorura? Zakarrontzia oso ongi
eseri, gogoratu papera zakarrontzira. Etorri zu orain, Uxue, nire alaba bezala deitzen zara. Uxue, zeizen polita. Hartu beste bat, nahi duzuna, zuk aukeratu. Marrubizkoa. Kendu papera, gastatu, goxo dago, pikatzen du? Ez. Marrubizkoak ez omen du pikatzen. Zer egin behar da paperarekin, Uxue? Oso hori, etorri polita. Izena? Saioa, oso izen polita. Zein hartu da duzu? Limoizkoa. Zuk lehen hartu duzu mentazkoa, zuk hartu duzu marrubizkoa, eta orain limoizkoa. Kendu papera, dastatu, goxo, pikatzen du? Ez, zu pikatzen. Bueno, eta egingo dugu gauza bat. A ber, nork nahi ditu? Ez du galdetu eta oraindik. Ez du galdera. Egingo dugu gauza bat. A ber, limoizkoa... Kendu papera, limoizko hauek, limoizko hauek, tori, eta tori, Marruiz, zure nahi zuen limoizko duzu. Tori, eta euskaraz, badakigu esaten, Marruizkoa, oso Marruizkoa. Lehen eman dizut bat, bakarrik bana, Bakarrik bana. Lehen eman dizut limoizko bat. Bestela norbait delituko da zer gabe? Zu nahi duzu ere, marrubizkoa. Oie, hori tanto niri gordeko dizut, nasa. Limoizkoa. Eta marrubizkoa. Eta marrubizkoa. Eta, bai, falta lehen lagunek gordeko dizkio. Niri gordeko dizkio. Bale. Hori, zupen nahi duzu bat? Hombre, egin marrubizkoa. Horrik asko. Hori da, paperak egin duzen, bestela paperarekin. Eta badakizu gauza bat? Mentazko baten batek, ez pikatzen duelako. Beti gertatzen da. Jakizu gauza bat, begira. Sukaldari jaunak ere, ari da zuek bezala, eta nik uste dut merezi duela txalo bat, ez? Eta ez?